dizut berriz errepikatu, koinaki. Ezin dut gehiago, horrela jarraitzen baduzu, nik dibortzioa eskatuko dut. Entzun duzu, ba hori. Egunon, mai gainean utzi dizu gozaria, jan ezazu orain zebetan eta gutxi mugikorra gozaltzeko. Ni mugikorra itzeko dut, zuek borrokatzi edi usten dali zuek. Zer, azterketarako prest? Bai, bai, bazen. Gabi, nahi zaude! Gabi!